Iruditu zait oso gogorra, baina beharrezkoa bai. Ni negarrez amaitzuot. Esan da benin bapentzetako ia zelan reakzionako ben gure gurasu, gure famili xenteretakun, ni negarrez amaitzuot eta asko inkituzte. Etortian horreta kontatzia lehenengo pertsonatik bere bizipenak, bazkenien unkitzen zaitu. Ikuste oso benetan ze pasaldiatzen. Zelan jentiek kontau dauen berak bizitako esperientzia bat eta ikusti benetan pasetan dala. Ez dala gauzat esatotzuela eta sinistazulez etorri jagu pertsona bat kontetan bere esperientzia eta da oso gogorra. Ematen dugu ez diala gertatzen olako gauzak, baina uste zuena baino gehiago izaten dira eta zoritxarrez ikusi duzuen bukaerarekin. Interaktibo izetik azkenin bidizo oso unkigarri batetik behintzet deskantzo bat emotetzu prozesa bitxozu aurretik jasotako informazio dana eta hori tartetxo batzuk eukitzi igual barri bat edo bizkat deskantzetako asko laguntzen dauz, bestelan oso kargau izango zen. Iruditzen zait oso interesantea eta gehien bat besteek zer gantzun daben ikustea, hori izan da gehien gustatu zaidana.